Emprendedores aldizkarian aipatuz gero, arras ongi baloratzen dugu, ze azkenean orain enpresak 8 urte, bete berri ditu, eta da nola baiteren, errekonozimendua bezala ez, egindako lanai begira. Ez bakarrik gure lan pertsonalei, baizik eta talde guztiak egindako lanai begira errekonozimendu garrantzitsua da. Ikasi genuen Mondragon Unibertsitatean, lehen gradua hain zuzen, eta gaur egun oroi dena, berez gradu amaierako proiektu gisa jaio zen. Oroi mugitzen da bi tendentziatan. Alde batetik zahartzaroa eta beste alde batetik errealitate virtuala. Eta deno dakigu bi tendentzia hauek, ez? Azten dijoaztela, alde batetik zahartzaroa mundu mailan dagoen arazo bat edo gertaera bada, eta beste alde batetik oraintxe dela gutxi atera da teknologia hau, eta teknologia hau pixkanaka hobetzen dijoa eta aukera desberdinak ematen dizkigu. Oroi da, errealitate virtualan oinarritutako plataforma terapeutiko bat, ez? Guztiz bideratuta dagoena adinezko pertsonei. Hain zuzen, adinezko pertsonen egoitzetan bizi diren gure aiton eta amonei, ez? Orduan, 3 helburu jarraitzen ditugu. Lehendabizikoa da ongizate emozionala sortzea, egun bizi ezin izan dituzten esperientzia horiek biziaraziz, ez? Adibidez, beraien herria bisitatzeko aukera ematea, museoa bisitatzea, leku naturalak bisitatzea, eta bar. Gero bertzalde, bilatzen dugu estimulazio kognitiboa, hau da, adinarekin galtzen ditugun kapazitatea horiek nolabait lantzea, ez? Atentzioa, memoria, lenguaia, eta bar. Eta azkenik, bilatzen dugu ere, berriro ere aukera ematea kirola egiteko, ez? Hemen fit produktorekin iten duguna da, ematen dugu aukera berriz ere bizikleta bartean ibiltzeko. En realitate virtualeri esker, azkenean, sensore txiki bat jartzen dugu dozein bizikleta estatiko edo pedalier artikularrei, eta pedaleatzen duten heinean, eremu virtual batean paseatzen dute. Bi balio erantzi dauzkagu, alde batetik jarraipen terapeutikoa, ez? Taldean dauzkagu hainbat psikologo, non zaharretxeetan aplikatzen den teknologia hau jarraipena egiten diogu. Eta beste alde batetik edukiaren sorrera. Funtzionatzen dugu Netflix antzeko bat bezala, eta hilabetero eduki berria sortzen ari gara.